2011an etak bere behin betiko suetena iragartzen duenean eta alderdi politiko guztiak legalizatzen direnean, sortzen da espazio bat, bai, gertatutakoaz hitz egiteko, bai alor politikoan, bai alor sozialean eta hezkuntza mailan ere bai. Gu zentratuko gara batez ere alor politikoan. Maila lokalean sortzen dira elkarrizketa espazio batzuk, politikariek gertatutakoaz hitz egiteko. Baina ez plano politiko batetik, baizik eta plano humano batetik, humanoago batetik. Sortzen dira elkarrizketa espazio hauek, deitzen diela bizikidetzarako mahai politikoak, eta ordura arte igual, nolabait, enfrentatuak egon diren politikariak aukera daukate hitz egiteko. Hitz egiteko gertatutakoaz, sufrimenduaz, giza eskubideen urraketaz, aukera dute baita ere bestearen sufrimendua errekonozitzeko eta prozesu bat abian jartzen dute, bai? Orduan, prozesu horretan, momentu batean, kondizioak ematen dira, ekimen desberdinak aurrera eramateko. Eta orduan, hor momentu batean, lehenengo esperientzia errenterian izan zen, argituz giza eskubideen aldeko elkarte bat da, irabazi asmorik gabeko elkarte bat, argituzi errenteriako udaletik deitzen diote ikerketa lan bat egiteko, bai? Eta izango litzeke argituzentzako lehenengo esperientzia pilotoa. Erabakitzen da informe bat martxan jartzea, ikerketa lan bat, oinarritzen dena memoria partekatu batean, bai? Hau da, memoria inklusibo batean, sensibilidade desberdinak identifikatuak sentituko diran memoria lan batean, eta informe hauek oinarritzen dira nazioarteko legedian, Estatu Espainiarreko legedian eta Euskal Herriko legedian. Hau da, giza eskubideen urraketen kontestu horretako legedian, bai? Eta orduan batez ere informeak lantzen duena da giza eskubideen urraketak, motivazio politikoko indarkeriak eragindako giza eskubideen urraketak, bai? 1956tik hasita gaur egun arte. Eta orduan hor nazioarteko legediaren baitan identifikatzen da zer dan biktima bat eta zer ez dan biktima bat, bai? Eta hortik destilatzen dira urraketa desberdinak, adibidez bizitzeko eskubidea urratu zaien personen kasuak, osotasun fisiko eta psikikoa urratu zaien personen kasuak, persekuziozko edo jazarpen indarkeria eta beste hainbat urraketa desberdin, bai? Txostenak ditu, uste dut direla 5 puntu. Lehenengoa da marko legala edo marko teorikoa, ikerketa oinarritzen den marko teorikoa. Bigarrena dira giza eskubideen urraketak maila lokalean, hau da, udalerri horretan eman diren giza eskubideen urraketa motak. Gero badago beste atal badala beste sufrimenduak. Beste sufrimenduen atala da argitu zen aportazio berri bat, ze hemen sartzen dira giza eskubideen urraketak ez diren kasuak, baina herri mailan inpaktua eta sufrimendua eragin duten kasuak, bai? Ezin dira konparatu giza eskubideen urraketekin, baina guk ulertzen dugu horrelako kasuak ere nolabait bildu behar direla lan hauetan, bai? Beste parte bat da testigantzen atala, oso garrantzitsua, ze azkenean aportatzen du alde humanoa. Gauza bada datuak ikustea, baina beste gauza bada herri hortan egon diran bizipen desberdinak testigantzen bitartez ezagutzea. Eta testigantzen atalean saiatzen gea sensibilidade guztiak biltzen. Igual guztiak ez, baina herrian dauden sensibilidade adierazgarrienak behintzat biltzea. Azken atala, azken aurreko atala da, kronologiaren atala, bai? Hau da, herri mailan motivazio politikoak eragindako indarkeriakin zerikusia duten gertakari nagusiak biltzen dira, bai? Batez ere kontestua emateko gertatutako guztiari. Eta azken atala da azken apunteak edo rekomendazio batzuk. Hau da, ikerketa egin ondoren argituzek gomendio batzuk ematen ditu herri mailan memoria gaiak eta bizikidetza eta memoria gaiak lantzeko eta bizikidetza eta bakea lantzeko, bai? Gomendio hauek herri bakoitzean desberdinak dira. Ze ulertu behar dana da, indarkeriak herri bakoitzean eragin desberdin bat izan duela, herri bakoitzaren errealitatea desberdina izan dela, eta herri bakoitzaren idiosinkrasia desberdina dela, ezta? Orduan, azkeneko apuntu hauek oso baliagarriak dira, mahaiak gero lanean jarraitzeko. Ze
gauza bat ez esan eta oso importantea da, ikerketak hauek ez dira publikatu eta kajoi batean sartzeko, bai? Ikerketa hauek dira lanerako erraminta bat herri mailan memoriaren inguruko ekimenak eta ekintzak aurrera eramateko, bizikidetzan eta bakean hausnartzen jarraitzeko, eta azken batean herri mailan gauzak ekimen desberdinak egiteko. Hau da, mahaiak baliatzen du txosten hau, biktimen errekonozimendua egiteko, memoriaren lanketa egiteko, transmisioaren lanketa egiteko generazio gazteei, eta bakea eta bizikidetzaren inguruko politikak aurrera eramateko. Persona oso anitzak, batzuk daude instituzioetarako lanean, beste batzuk unibertsitateko irakasleak edo ikerlariak dira, beste batzuk gizarte zibilean lan egiten dugu, eta denetik dago, ezta? Nik uste garrantzitsua dela ulertzea, argitu zen helburua dela gizarte zibilean eragitea, baina baita ere instituzio mailan eragitea ere bai, ezta? Ateak irekitzea, bideak irekitzea. Behin bide horiek irekita, gizarte zibilari eta instituzioi uzten zaie aukera guk ikasitako guzti hori bere praktikan jartzeko. Txostenekin ze gertatu da? Gertatu da egin ditugula 6 txosten eta jazta, hor bukatzen da gure bidea, bai? Guk metodologia bat garatu dugu, metodologia hori publikoa da, edonork baliatu dezake ikerketa lan hauek egiteko, eta guri gustatuko litzaiguke egia esan, gazteek adibidez metodologia hori hartu ez eta praktikan jartzea. Argitu zen daude arlo desberdinak, dago arrazismoa eta xenofobia, emakumea eta generoa, indarkeria politikoa, giza eskubideak eta enpresak, komunikazioa, baita oso importantea dela. Eta bueno, talde txikietan lan egiten dugu, ekipo txikietan lan egiten dugu, ezta? Bakoitzak bere lana dauka, ez gara honetaz bizi, hori importantea da, eta da gure aportazioa giza eskubideen alorrean, ezta? Modu voluntarioa nolabait esateko. Prozesu hauek oso geldoak dira, bai, eta bere denbora behar dute. Eta gainera politikarekin lan egiten denez, oraindik ere denbora gehiago behar da konsensutara eta akordiotara iristeko. Ikerketa egitera sartzen ganean aktibatzen da sare bat herri mailan, bai? Zergatik, herriko imaginatu 50 personekin elkarrizketak egiten ditugulako, testigantza jasotzeko, datua jasotzeko, orduan nik uste prozesua benetan aktibazio prozesua herri mailan hor hasten dela, ezta? Askotan zergatik ez delako herri mailan gai honetaz hitz egiten, orduan, nolabait esateko azaleratu egiten da gaia. Hurrengo pausua da txostenaren aurkezpena egitea, bai, jendeak ezagutzea zelan egin den, horrek ere sarea pixkat handitu egiten du. Eta garrantzitsuena da gero mahai politikoak erabiltzea, baliatzea txosten hori lan egiteko, lanerako erraminta moduan. Eta gomendatzen den lehenengo gauza da herri mailan biktimei aitortza egitea. Hori da lehenengo pausua. Hau da, herri mailan identifikatu ditugun biktimei aitortza bat egitea. Eta aitortzak egiteko modu desberdinak daude. Guk beti gomendatzen dugu lehenengo biktimak gonbidatzea beraien espaziora, beraien bizipenak gertutik ezagutzeko. Aitortza publiko bat egin aurretik. Zergatik, oso garrantzitsua delako biktimekin kontatzea herri mailan egingo den aitortzarako. Kontatzea jakiteko nahi duten, prest dauden, nola irudikatzen duten momentu hori, horrek ez du esan nahi, beraiek nahi duten 100% beteko denik. Baina oso importantea da horrelako aitortzak beraiekin batera egitea. Eta hori da lehenengo gauza.